gauza bat saiatu nahi. Egingo dugu denon artea, beitu, musikan, isilune handi bat, isilune da keinu bat, ziklo bat jartzen dugu partituratan. Eta isilune ikusterakoan, musiko guztiak isil egoten dira. Jo gabe, itxegin gabe, abestu gabe, orduan, saiatuko gara, denon artean musikaria izaten, eta egingo dugu isilunik handi bat. 4 pultsoko isilune. Nik hasiko naiz kontatzen, bale? Denon isil musikariak izateko. Prest? Bai, hasiko gara. A ber, isiluni handi bat, Bat... Nik kontatuko du, nik. A ber, Bat... Iru... Nik kontatuko du, nik. Talau, oso ondo, isilune. Egingo dugu ipuinari, bale? Bueno, bazen behin, ume bat hasier zuen izena, kantatzen ez zekiena. Ezta zorionak ere ez zekien. Zuek ezagutzen duzu zorionak zuria bestia, ez da? Gure lagunak hasierrek ez. Ordu pentsatu eta non ikasi alduk nik abesti hau. Eta beste lagun batek esan zion. Joan musikaskolara, Erandioko musikaskolara, eta ikasiko duzu. Ordu gure laguna, atera zen gure ikastolatik, hemendik, eta joan zen, Josu Murueta plazara, sartu zena, jaitsi zen eskaliletatik, eta gela batean aurkitu zituen tresna raro batzukan. Eta geratu zen harrituta, zure eta lur, ze ote da hau. Orduan, ikusi zuen lehenengo, ikusi zuena zen instrumentoa. Beitu ze arraroa, eta gure laguna hasi zen. A ber, zertarako den, aikitek eramaten zuten, a ber, ian ondo entzuten den, a ber, egin oihu bat. A ber, hau barik, egin berriro. Ez dago alderik gauza bera gertatzen da, ze ote da hau? Ze da hau? Trompeta eta gainera berde. Behi bat ikusten badu, jaten du, A ber, entzuko dugu zein den trompetaren soinua.
instrumento hori. A ber, gotzo joko du, a ber, gotzo. Banoa etxera berri doa. Batean, melodia bat entzun zuen Asierrek. Aiba! Ze polita, ezagutzen duzu, ez da? Hau ze instrumento dau. Eta Asierrek galdetu zion Iñakiri. Eta zu nola dakizu hau jotzen? Partitura ikusten, beitu, inurriak, hauek dira inurriak, zer ote da hau? Notak, ordun hau ikusterakoan, jakin duzu, zein musika den, zein abestia den? Aiba, ze ondo! Ordun, nik notak irakurtzen ikasten badut, joan dut, ez da? Hauetako instrumento batekin joan dut partitura bat, bai? Bueno, pues ordun, hasiko gara
Horrekin, denon artean joko dute partidura batzuk. Abeia Bai? Zuzentuko dituz musiko guzti hauek. Bale? Eta egin dute zure